Egun on guztioi eta ongi etorriak. Bueno, gaur aurtengo berdintasunerako emakunde sariaren irabazlea aurkeztuko dizuegu. Dakizuenez, berdintasunerako emakunde saria urtero ematen dugun sari bat da eta bere helburu nagusia da emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren arloan egindako lanarengatik nabarmendu diren pertsona fisiko naiz juridikoei jendaurreko ezagutzea egitea eta lan hori jendaurrearen nabarmentzea. Poz handiz, jakinarazi nahi dizuet, 2017ko berdintasunerako emakunde saria Virginia Imaz izan dela. Ia, 30 urteko ibilbide profesionala duen, aktorea, pailazoa, clown, ahozko kontalari, gidoilaria, agertokiko zuzendaria, gainera, helduen etengabeko hezkuntzako irakaslea ere izan da. Trebatzaile da eta Oiulari Clown Antzerki Konpainiako zuzendaria eta sortzailetako bat. Arte eszenikoen munduan eta feminismoaren munduaren esperientzia eta jakintza handiko profesionala da bera. Eta segatik erabaki du emakunde sariko epaimaiak saria berari ematea. Bueno, epaimahaiak azpimarratu du bereziki Virginia Imazek berdintasunari egindako ekarpena bere ibilbide guztian zehar. Izan ere, Virginiak emakume eta gizonen berdintasun eza ikustarazteko tresna eskaintzen ditu bere ikuskizunetan, berdintasun eza ikusten laguntzen digu eta arazoa ulertzen. Eta honekin batera, gure gizartearen arau asko kolokan jartzen. Arte eszenikoetan berritzailea izan da. Pailazoaren ofizioa duin bihurtu du eta gainera umorea erabili du benetan gai garrantzitsu eta serioak jorratzeko. Feminismoan eta genero ikasketetan trebatua bere jakituria hori arte eszenikoetara eraman du eta bere ikuskizunekin arlo desberdinetako jende asko sensibilizatu du gure herrian. Ez bakarrik ikuskizunekin baita eskainitako tailer eta prestakuntza saio ezberdinekin ere. Gizartearen ispilu bat bezala funtzionatzen dute Virginiaren lanak. Hau da, gizartea nolakoa den erakusten digute eta hori eta horri edo hari kritika egiten dio umorea eta emozioa erabiliz. Berdintasunaren gaia gehienetan ideien munduan eztabaidatzen da. Berak emozioen mundura eraman du berdintasuna eta badakigu emoziorik gabe nekez ikasten dugula ezer. Beraz, erakutsi digu zein eraginkorra den kultura, artea, fikzioa, antzerkia baita ere gizarte hau eraldatzeko. Emakunde sariaren epaimahaiak sari hau artean eta kulturaren munduan lan egiten duten pertsona eta talde guztiei luzatu nahi die. Kultura, esan bezala, gizartea eraldatzeko tresna eraginkorra delako eta berdintasuna zer den ikasteko estrategia berritzaileak eskaintzen dizkigulako.